Eskerrik asko eta beste bat arte. Dorleta Urkia eta Mirari Plazaola eskertu indoren beharragaitik, eta honen bestez amaitutzet emongo dugu gaurko saio puntuagarri hau, 5 bikotean beharrak neurtuko dituez epaimaikideak, eta bien bitartean eskerrak emon, txapelketa hau antolatu dauen Zeanuriko udalari, Ur Patzuergoari, babesle moduen, baite herriko merkatarieri, eta amaituteko, zuhuri zauri, ona etorte arren, eta trikitilarieri eureri bebai zelan ez. Horixe, momentu batetik bestera esetuko duguz gaurko txapeldunek nortzuk direan.